Ongi etorri ikusentzuleok Arrasate Udalatx mendi lasterketaren 4. edizioaren kontakizunera. Eta eskerrak beste urtebetez, Artemaneko lagunei, Mondraitz Kirol Klubekoei, eta aurten baita Julen Elorzari ere. Guztiekin elkarlanean batutako irudiak dituzue eta hauek. Domeka Goiza Arrasateko plazan, goizeko 10etan ziren lasterketa hastekoak eta lehenago, Irribarreak, mendi lasterkarien aurpegietan etzen gutxiagorako neka eginda daudelako hauek izan dugun neguarekin lokatzartean entrenatzeaz, euripean ibiltzeaz. Egualdi politxea dator, egoixe puntuaz? Nik uste bilurra proba dugela ez, azte guztien nahiko denpora txarra inda, baina gaur emuten da nahiko ziku dengo dela, eta jetxiera bentzet uste ziku dengo dela, atzo nahiko gazetxuk nahiko bero inauen, eta nik uste ondo dengo dela, korrekan itxeko. Ondo. Aurreko hastian beste lasterketa bat egin ator eta hankatan igarten da. Baina gaur goizpasa on bat egin eta gozie egin basketjeko nahikoa. Bai, gertu ja prest egurra muteko. Eta zela torri zara gogotxu edo zehazmoz? Bai, oin arte intxudia karrea batzuk eta prepauta ikusten nahi, ¿sabes? Zela iken duten. Esperamos barro, pero como hoy ha salido buen día y la zona es muy bonita, pues disfrutaremos. Ez dut ezagutzen, orduan ez dakit nola aterako da guztia. Bai, behitxu dut lehiotik gainera eta justu Udalatx ez dut ikusi tapaute, ez dut euririk ikusi, igaragarritxa segun be Baiona, Eta esan du, venga, jazta, disfrutetara. Ez da helburu makala gozatzearena, lasterketa bezperan emakumezkotan proba irabazi zuen Ane Zabalak ere horixe aitortu zigun, lasterketaz gozatzea gurazuela, belaunean minartuta zebilelako aspaldian eta zalantzak zituelako, gozatu ederra hartu zuen mondragoetarrak lasterketa irabazita. Segundu gutxi 10 jotzeko, horra lasterketaren hasiera, horra Arrasate Udalatx lasterketaren 4. edizioko lehenengo metroak, eta aurten nobedade handia irabazlea bera izan da gizonezkoen kategorian. Zelako maila erakutsi zuen irudiotan dozuen bizkaitar horrek. Monterronera bideran, ordurako erritmo gogorra ezarrita metro gutxi behar izan zituen. Josu Larruzeak larrabetzukoa bera, hasieratik egurrean hasteko zelako motorra daukan bizkaitarrak, ordu bat 47 minutu eta 39 segundotan geratu zuen erlojua, podiumera igo ziren Aritz Kortabarria Arrasatearrak eta Jokin Garai Oñatiarrak ez zuten lasterketa batere txarra egin ez da gutxiago ere, baina 7 minutuko abantailarekin irabazi zuen Julen Larruzeak. Hasieratik erritmo gogorra jartzea gurasuen eta halaxe egin zuen. Lehenbailen gurasuen Udalatxeko tontorra zapaldu eta lehenago munduko kopan ibilitakoa den edo duatloi eta triatloietan ibilitakoa den Larrabetzuarrak erakustaldia eman zuen. Ez lasterketa irabazita bakarrik, kilometro vertikalean, Joseba Iglesias zenaren izena daraman saria ere Larrabetzukoarendako irudiotan udalan dozuen gizon horrendako izan zen. 22 minutu eta 30 segundu behar izan zituen Udalatik Udalatxeko tontorrera igotzeko. 2 minutu gehiago erabili zituen Aritz Kortabarriak 24 minutu eta 11 segunduan egin zuelako igoera, eta hirugarrena tontorrera igotzen Jokin Garai Oñatiarra izan zen 24 minutu eta 30 segunduko denbora eginda. Kortabarria peño 20 segundu gehiago naiz eta Udalatxetik Besaidera bitartean Arrasatekoa harrapatu egin zuen Oñatiarrak eta Besaide inguruak elkarrekin zeharkatu ostean azken kilometroetan Kortabarriak beste txispa bat erakutsi zuen eta aurre hartu zion helmugan. Horra hain zuzen ere Jokin Garai, hasiera batean Oñatiarraren helburua etzen Arrasate Udalatx lasterketara etortzea, baina hasieratik egonda lasterkari hau Arrasaten, eta urtengoan ere animatu eginda, animatu bakarrik ez, baita podiumera igo ere. Irudiotan 202 hortxalarekin Igor Olalde atxabaltarra 5. sailkatu zen, aurten ere lasterketa ederra eginda naiz eta iaz baino gehiago sufritu zuen atxabaltarrak, eta aurrealdean ibili zen beste lagun bat 74. hortxalarekin, Ander Nafarrate Arrasatearra 6. sailkatu zena, atxabaltar bat 70. hortxalarekin Mikel Zubiria 4. sailkatu zen gizona, Javier Irazabal mendi lasterkari Elorrioarra veteranotan irabazi zuen gizona ere ikusi dugu, eta poliki gainontzeko mendi lasterkariak udala zeharkatu eta kilometro vertikal horretan, udala eta udalaitzarteko tarte horretan onena emanguran.
Eta emakumezkotan horra lasterketako protagonistetako bat edo protagonista nagusia berak irabazizuelako Ane Zabala arrasatearrak irabazizuelako etxeko lasterketa. Errespetu handiz hasi zuen lasterketa belauneko lesio batetik errekuperatzen dabilelako, baina hasiera batean ondoen zetorkion erritmoa hartu eta aurrea hartu zuen Ane Zabalak. Gertu zetorkion atzetik Ainhoa Lendinez Elgoibartarra, hain zuzen ere udala eta udala txarteko tartea Lendinezek hobeto egin zuen, kilometro vertikaletan espezializatuta dago Elgoibartarra eta harendako izan zen Joseba Iglesias saria 28 minutu eta 32 segunduko denbora eginda, ondoren baina besaidera batera iritsi arren handik aurrera Zabalak aurre hartu zuen eta lehenengo helmugaratu zen. 2 ordu 23 minutu eta 58 segunduko denbora Ane Zabalarendako, 2 ordu 25 minutu eta 56 segunduko denbora Lendinezendako. Horren bestez, 2 minutuko alde aterazion Ane Zabalak besaidetik arrasatera. Emakumezkoen podiuma berriz Isa Casado osatu zuen 2 ordu 30 minutu eta 35 segunduko denbora eginda, garai batean duatloi eta triatloietan aurrean ibilitakoa, maila oso polita erakutsi zuen Casadok etxeko lasterketan. Eta ikusten ari zarete jende asko irteeran, jende asko udala auzoan, tontorrean ere lagun asko batu ziren lasterkariak animatzen, horretarako eguraldiak ere lagundu egin zuen, eta amaieran zer esanik ez Arrasateko plazan batu zen jendetzak txalo artean hartu zituen mendi lasterkari guztiak. Aste barruan naiz eta eguraldi txarra egin, naiz eta euria bota, mendizaleek nahikoa txukun aurkitu zituzten udalatxeko inguruak, horra airez hartutako irudi ikusgarriak, ikusleak korrikalarien zain, goizeko 11 ordurako bai, txalotzekoa voluntarioek orgoian anoa postu bat antolatzeko hartzen duten lana pixu asko igo behar delako eta horra lehenengo sailkatua, horra Julen Larruzea tontorrera iristeko metro gutxiren faltan. Ordurako Larruzea tarte politarekin bertako ikusleak ere harrituta geratu ziren atzetik inor etzetorrela ikusita eta bai, halako batean bai horra Aritz Kortabarria arrasatearra ere lasterketa ederra eginda bigarren postuan, 24 minutu eta 11 segunduan igo zuen udalatxera udalatik, eta metro batzuk atzerago, atzetik aurrerako bidea egiten Jokin Garai, 24 minutu eta 30 segunduko denbora eginda. Ibilbidea egoera honean aurreikusi baino hobeto egon arren, udalatx da eta Josu Fernandez mendi lasterkariak min hartu zuen Sorbaldan helikopteroan eraman behar izan zuten Debagoieneko ospitalera. Etzen eroriko larria izan, baina Fernandez zorabiatu egin zen eta helikopteroz eramatea erabaki zuten. Horra berriz lehenengo emakumezkoa udalatxeko tontorrera iristen Ainhoa Lendinez Elgoibartarra 28 minutu eta 32 segunduan geratu zuen erlojua kilometro vertikal horretan lehen ere aipatu dugu. Distantzia horretan kilometro vertikaletan espezialista dela Elgoibarkoa, harendako Joseba Iglesias saria eta naiz eta ezten ikusi Ane Zabala pega eginda zijoan, besaidera elkarrekin iritsi ziren gero ikusiko dugun moduan eta handik aurrerako bidea hartu zuen Ane Zabalak. Eta irudiotan berriz, laugarren sailkatu zen emakumezkoa 203 zenbakidun dortxalarekin Onditz Iturbe Igorretarra. Atzetik gertu Isa Casado irudiotan, ondoren besaidetik aurrera aurre hartu zuen Arrasatearrak podiumeko 3. postura igota. Onena daitelten, apatidor.
Irudiotan, Elena Fretxilla beste edizio batean Bergarako San Silvestre Trail lasterketa irabazitakoa eta atzetik 6. sailkatu zen Ainara Uribarri oñatiarra. Mirena Praiz Arrasatearra 7. postuan helmugaratu zena eta jarraian gainontzeko lasterkaria. Eta Udalatx Tontorretik Besaidera lasterketako 12. kilometroa, horra sailkapeneko 2. eta 3. Aritz Kortabarria eta Jokin Garai elkarrekin, atzetik Ander Nafarrate eta Pentsa Zea Azkarre pasatu zen. Lasterketa irabazi zuen Julen Larruzea, guk ere ezken nuela Besaiden harrapatu. Besaiden Joseba Iglesiasen zenitartekoek prestatzen dute anoa postua, horra Aretxabaletako Mikel Zubidia lasterketa ederra egin zuena 4. postuan sailkatuta, podiumeko postuak urrun izan zituen 10 minutu atera zizkiolako Jokin Garaik, baina meritu galanta du 4. postuan sailkatu izana, eta poliki atzetik gainontzeko mendi lasterkariak diogun moduan Besaideko anoa postura gerturatzen. Eta badirudi ordurako egin beharrekoak eginda daudela, alegia Udalatx atzean utzita hortik aurrerako kilometroak erraz egingo dituztela, eta mendi lasterkaria asko azpimarratzen dute hain zuzen ere hortxe hasten dela lasterketako 2. zatia. Hor 12 kilometro zituzten oraindik mendi lasterkariek aurretik, badirudi erraz egin beharreko kilometroak direla, desnibela handirik ez dagoelako hor, Besaidetik Arrasatera jaistea baino ez dagoelako, baina tarte azkarra da hori korrika egin beharrekoa eta ordurako hankak bernak ez dira egoten onenean. Askok edo gehienek tarte horretan sufritzen dute gehien. Jokin Amosarrain Arrasatearra 51. dortsalarekin 19. postuan sailkatu zen gizona, eta horra Aimar Leibar Aretxabaletarra 21. postuan sailkatu zena. Lasterketa ederra egin zuen beste veteranoetako bat, 84. dortsalarekin, Alberto Osa eta Arrasatearra sailkapen orokorrean 28. postuan. Horra Javier Arriaran 24. sailkatu zena, atzetik Arrasatear bat. 349. dortsalarekin Julen Eskurra 25. izan zena. Erra. Mori ez da galdu bier, ez da? Ez. Haioso planuna. Horde, erra planua. Aretxabaletako Mikele Zamora, haren atzetik Arrasatear bat. Robert Hill 32. sailkatu zena. Eta bueltatu gaitezen emakumezkoen arteko borrokara berriro ere, horra Ane Zabala Besaideko anoa postuan, atzetik pega eginda Ainhoa Lendinez, Tontorrera iristen, Udalatxera iristen lehena Lendinez izan zen, baina ordurako Ane Zabala beste martxa batekin zebilen, Elgoibartarrak nahikoa lan Arrasatearra jarraitzen, eta hor tartea egin zuen. Hor 3 minutu atera zizkion Ane Zabalak Ainhoa Lendinezi. Ondo zekien Lendinezek Zabala azkarra izan behartzela kilometro horietan, Lendinezek lasterketa amaieran gainera aitortu zigun beste urte batzuetan baino gutxiago entrenatu duela, baina baiaran dituen lagunei kasu eginda Arrasate Udalatx lasterketan egon gura izan du lehenengo urtez. Eta segituan dator 3. postuan sailkatu zen Isa Casado, horra Irudiotan Besaideko anoa postura bidean. Galeran. Etxe, iztarrak aldatu. Ontxe. Ondo, ze, Julen? Ondo, vale, perfecto. Disfrutao. Bai, mesedez. Azken txampa ya. Ura, mesedez. Eta Besaideko anoa postutik Arrasateko plazara eguerdiko 12ak jotzeko 13 minuturen faltan, alegia ordu bat 47 minutu eta 39 segunduko denbora eginda, horra helmugan lehenengoa Julen Larruzea Loroño Larrabetzuarra sekulako lasterketa eginda,
eta atzetik bigarren postuan Aritz Kortabarria ordu bat 55 minutu eta 3 segunduko denbora eginda, helmuga konpainian gurutzatzen eta segituan ikusiko dugu 3. postuan Kortabarria baino 17-18 segundu geroago Jokin Garai zuzenean, plazako zuzenean ikuslei eskerrak emanez, ordu bat 55 minutu eta 22 segunduko denbora eginda oñatiarrak osatu zuen podiuma. Horra, 3koa, atzetik 4. postuan 10 minutura, baina sekulako lasterketa eginda Aretxabaletako Mikel Zubidia. 5. postuan Igor Olalde beste aretxabaletar bat, ura ere aurrealdeko postuetan, 6. postuan Arrasatear bat Ander Nafarrate, 7. Ander Garitagoitia, Maiabiarra, horra indarrak errekuperatzen, betekara eder hartuta mendi lasterkariak, 8. postuan Mikele Zabalegi helmugratu zen, 9. Inazio Sánchez eta 10. Elorrioko Javier Irazabal veteranotan lehenengoa izan zen gizona. Diogun moduan debagoien darrasko hasierako postuetan, eta horra irudiotan postasun galanta hartuta etxeko ikusleen aurrean halako lasterketa bat irabazita Ane Zabala Mondragoetarra 219 zenbakiarekin sailkapenean lehenengo 2 ordu 23 minutu eta 58 segunduko denbora eginda. 2. postuan irudiotan dozuen Ainhoa Lendinez ura ere Irribarre galantarekin, Ane Zabalak baino 2 minutu gehiago behar izan zituen lasterketa egiteko, eta 3. postuan beste arrasatear bat, Isa Casado, entzun ditzagun lasterkarien protagonista izan zirenen adierazpena. Bueno, Julen, zoriona. Eskerrik asko. Zela joan da lasterketea, egan egin omen dozu, ez? Bai, ondo esan beharko. Dan alde euki dugu gaurko egunean, eguraldi ederra. Zirkuita ere oso askar zegoen, eta bueno, gorputzak ondo erantzun dit, eta iragarle, suertatu naiz. Ezagutzen zegoen ibilbidea, lasterketia? Bai, ostegunean etorri nintzen, guztau egiten dazte, ez? Aurretik etorri, zirkuita ikusi, eta bueno, apur bat olako estudio txiki batein, da estrategia kontuak ere, holan apura landu, ez? Eta ostegunean ikusitakoarekin zelan antolatu zeuen lasterketa? Bueno, ostegunean oraindik nahiko lokazpilka zegoen, eta zegoen olako zati txar bat, eta gaur hori etorri naiz pizkat, indartzu irten, gora arte, udalaitxe puntan arte goraka hori, saiatu denbora ataten, eta gero jaitxiera eta tramolan tekniko hori, lasai hartzen, ez? Eta, segidoan konturatu naiz, gaur asko hobeto zegoela, ez? Eta beste eguneko lokatza joan egin dela, eta korrik egiteko moduan zegoen, orduan, hor ja topera. Eta gustau jatzu ibilbidea, giroa? Bai, asko. Aspaldion ibil naz hor beste erabatetako luzeagoak, eta desnibel handiko, eta hor piko zen, eta holako, baina hau da nire leku hau da, holako lasterketak. 2 ordutako frogak, 1500 metrotako desnibel dunak, eta holako askarrak, ez? Horrengo erronka zer dukat? Aurten ez daukat, holan, helbururik ez daukat. Pasan urtean nahiko denboraldi txukuna egin nuen, eta nire erronka eta helburu guztia pasan urtean bete nituen, orduan, aurten ere 30 urte egingo ditut, eta pitika ja hasiako da kirola beste modu batera ikusten. Gure artean hemen oso lasterketa eta proba politia ditugu, eh? Bai. Nik uste dut hori, ez gara kostienteak, ez? Zenolako lasterketa ditugun, zenolako antolakuntzak, eta gero ikustera, animatzera torten dan jente guztia, ez? Olako hori munduan ez dago. Eta badino, eta esaten dut hori, kanpoan behil nazelako, pasan udan hori, munduko kopa bilintzen egiten, eta erabaki dut hori, munduko kopa egin eta hemengo lasterketakin, orduan zozegaitik izango da. Aritz, zorionak, bigarrena. Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, azkenian giro ona egin dau eta uste baino lokotza gutxi hau egon da. Ibilbidea nahiko ondo egon da eta temperatura eta korrikaitzeko oso ona. Julen fanda bere martxara, eta atzetik zuek zelako lasterketien jozu zeu? Nik uste dut bakotxa bere lasterketa egin dauela. Julen
ezagutzen doia eta normalien urteten da oso azkar, eta ni behintzat ez dago gaitasunik olako azkar urteteko. Eta berak bere ritmo hartu dago eta gero bestiok bakotxa beria. Momentu baten irudi batzutan ikusi zaitugu jokin da zu hor parian ibilizariela, zelan joku? Bai, egiz esan nahiko inguruan ibili gare, Gorutza igual nik apur bat ataten notzan bentaja apurtxo bat, gero Berutza berak ez duten zauen apur bat, Besaietik elkarrekin injau zati bat bai, antzera ibili gare bai. Zelan moldatu zara zeu hobeto, gora, bera? Bueno, egiz esan gora nahiko ondo joenaz, eta Berutza bai, apurtxo bat igual kontuz harri hartian eta ibili gare apur bat minik ezartzeko intentzioakin, eta baina bestela ondo bai. Bueno, Jokin, esan duzu aurrian ibiltzeko gogu eukotzula, da hortxe 3. Bai, oso guztua. Ideia hori izan, da, bueno, kumpliu dut, da oso guztua. Bueno, zela fan da lasterketia, kontau? Bueno, bagek egun Julenek beste puntutxo bat eukala eta bere ritmo hartu dut eta segituan alde injozku. Eta gero Aritz eta Bixok fangadara oso gertu, Besaiden Bixo batea aiau gara. Eta Besaidetik udalara hor berak beste puntutxo bat jarri dago eta nik txispa falta hori eukidot eta hoxe 15 minutu erdi bat hola kendu dozt. Eta gero udalatik helmugaraino saiatu naiz harrapoten, baina hoxe 10 segunduetara doz azkenian, eta bueno, ezin izan dut bigarren postu hori lortu, baina oso pozik injakuaz. Gogorra izan da, edo, Bueno, ni beti esaten dut gogorra norberak iten dauela, ez? Lasai eta disfruta iten da inguruetara begira faten basa, gogorra ez, baina azkenian azkar inezkeo eta pulsazioak oso goixan faten dira eta azkenian gogorra iten da, bai. Ez dakit espero zauen, lehenengo? Ez nagoen espero izan da. Baina, bueno, gusto hartzen da, bai, oso ondo, oso posik, bai. Zelakoa izan da, zelako lasterketien joz? Bueno, tranquila hartu dut, lezino batetik nator eta nire ritmo hartu dut, baina ikusten nagoen eskenien udalaitzen ondo nabilela, gero jaisten ja poliki xaufanaz, baina, gustora de bai, ritmo hartu dut eta disfrutatzen, bai. Rainoa lehen dinezek esan dozku Berutza eta lauan da, itzugarrezko abixari hartu dozula. Normalien nire trababe hori izaten da, Beruzkoan bai, baina ondo moldaunaz, bai, ondo bilinaz, eta gustora hor bizon hartien egon gare hor batxutan elkar, beste batxutan bera aurrien, ni aurrien, eta politza izan da, bai. Ez dakit, lezino horretatik ja sendatuta zauze? Bizer kontauko txuta, abertzen lan dakoten, baina, espero do baiet, bai. Zela udalatxeko igoeria hau politza izan? Politza, unki garrixa, jende pilo bat, animuak leku danetan, eta hori da eskertzekua, benetan, leku bazter guztietan jende pilo bat, eta unki garrixa. Veteranua sarixa bezeuk eskuratu dozu, horrek erakusten dau zer, veteranua izan arren, hortxe? Hori da, eskenien kirola enlike gazte izan da, edo urtiakin izan da bebai, eta norberandako gauza bada, eta ondo sentitzeko, hori da. Eta hor jarraiketako asmoaki? Espero baietz. Gogorra izan da? Bai, netzago baiz, iazko abuztutik, olako lineako karrearik ingabe nago, bakarri vertikala egin ditut, eta orduan etorri naiz kilometro faltakin, baina oso pozik nago. Hortxe, bigarren, ez da lehenengo kuekin hortxe ibilizara, dozela inozu lasterketia? Bueno, ni nahi nuan atzan pixka probatu, eta batez ere ni biltzen naiz ondo goraka, orduan nire ilusioa zen udalaitzeko kilometro vertikal hori kronometrauan aurrena itxenuan, eta horrekin pozik nago, baina esan diate beste ane hau oso azkarra dela, asfaltuan ibiltzen dana, orduan ni banak izan Beruzko harrapain goziala, eta hola izan da, azkeneko kilometrotan dira alde indit, baina, oso pozik. Alata guztiz, zeure erronkatxo hori beteta? Bai, nire ilusioa zen, zemen Baiaran, Bergaran familia dakat, arrasaten ere laguna dazkat, eta gogoanakan zantziatelako oso lasterketa politxa zala, girua goten dela, eta oso pozik nago, ezin sinistu eta egitxaratze oso gutxi entrenatu eta etorri naiz. Gogorra, eta Besaietik ona asko kostau gat, baina, gustora da pozik. Zelan eukotzun buruan zeuka zela bait planifikatu? Ez bukatzia, denboran bukatzia da disfrutakia. Baina, ondo ikusina, zigotzen, da gero ja mantendu. Hori gogorrena ze izan da, ja... Niretzako Besaietik ona, ja korrikan gehien inbidana, niretzako gogorrena. Gora ondo, Bereutza bai ondo, baina ja nuan
korrik asko egiten da, igartzen da. No, Igor, hor aurre-aurrian ikusi zaitugu, ze moduz? Bueno, ondo. Entrenautakua gutxura bera. Bai. Nadala, sufrimento horpegixabe hor bukaeran ikusi dugu gogorren jat. Bai, apurtxoa atzien be pegauta naukon, eta bueno, aurrien panguran da geixo emun bierreti. Zaki lurrien ibilizaren edo hor marka batzupe baukotze horpegixa. Bai, hander paso guran trabatu naz, jonaz, eta, bueno, eskerrik asko be handerra itxi ustela pasetan, da, bueno, bixo batera jaguaren. Ze moduz, baina? Ondo banda, espero baino beto, eta bai, ondo. Gogorra izan da, zelako ibilbidea topau dozu, Berez, espero baino logatza gutxi usaben, eta hori bastante positibo izena, eta hori ondo. Ni bintze guzti gelinaz. Oso ondo, oso gusta. Dianen denporia esan 2 berrogei inguru, bajadon minutu bat, así que ondo, gusta. Bueno, helburua beteta zoiaz. Bai, 6. eskaz hartu naiz, ez toztai aurreatu denpoana igual manteniu naiz, eta gustoa. Eta zelan jozu zeu bakarrik, baten arrimua? Laguntza teukidot, aliebre moura hor, gantxo moura mutiko bat, behagin fanaiz, lagundu inoz pikimat, eta gusta. Ana, goixan lagun pila neukan, animaiten da, horre motiba bitiago. Bueno, Ibai, ze moduz? Bueno, ondo, egun politxa izaten da aurkua, eta gisa esan, asko disfruto bat garrainan ziar. Lehenengoko, etorri zara edo aurretik pein jauko? Aurrek urtean behin hauen eta urtean bigarren edizinua. Eta bueno, urtetik urtera hobeto eta aurren urtean berri, seguro. Bueno, futbolian bakarrik ez, takarran behitzen dozu. Bai, apur bat gabit, aldani emintet, inimiko da, zoze. Zeta jatzu alakoetan, ibili izan zara? Endala gutxi azinitzen, beti gustatzen mendixa eta korrikaltzia bai. Eta endala gutxi azinitzen, da horien pikau eta gustora. Eta arrasate udalatxe zeuketan zauen? Esautu bai, baina sekula eta hainbari beti entzun da. Eta eskoitza manauko ninja gabez takarrakoa, eta aurten ja pikauta eta hain inmina hola, genien ingurukoa, eta ondo. Eta zelan manda, zelan igo dozu? Ondo, kantata, baina atzo partidu hauki gaben. Eta baina ondo, soa behasi, esabe lokotzara asko ipez, eta ondo, genien ritmu hartuta, lagun bat egutan da bitxo batera. Gustora. Nahiko ondo, bero asko inja bazkeneko momentuen, baina karrerako bidia eta oso ondo zauen, da karrika itxeko perfecto. Egun ederra, bai. Gogorra izan da? Bueno, segun, preparuta basatoz, nahiko ondo itxen dozu, baina gogorra itxen da berotasunagatik. Azkeneko momentuan kalambriak eta zerak eta ikusi die bidian, hasi que, bai, gustora, posi. Zeue gustora? Ni oso gustora be, bai. Bueno, nire objetiboa bete dut, aurreko urtekua da jetia eta super ondo. Asko disfrutau dut. Sufri du bai, baina bueno, hori inbida ez, karreretan be bai, baina oso posik. Zeuen lokatzakin bilurra apur bat? Bai, lokatza bat zauen, baina espero baina gutxiago. Oso, disfruta dut asko eta korrika itxeko leku asko egon die, así que super posik. Bueno, aurten hasieratik bukaerara sufritzen. Bai. Baina, bueno, betiko moguan, aurten jente pila bat, giro ona, igual aukeran berotxo, baina gustora, oso ondo. Jente pila bat eta horrek pila bat animaiten dago. Eta sufriruten zeatik, ondo preparauta ez zalako topau, igual egun txarra? Bueno, egun dana bestia berdinak eta, bueno, atzenian dano dakigu lasterketetara zela goiazen gertatuta eta, bueno, ni banekixen zelan etorren, banekixen sufri bingo nebela eta, bueno, ustot, pentsaiten nebena baina goixen sufri dutela. Baina, bueno, gustora bukatu du, minik hartu barik eta gustora. Oso ondo, lehenengo aldietetena eta bueltateko nahi seguro. Zautzen zauen ibilbidea eta mendixan? Kera, ezer. Oso ikaragarria, Bai. Bueno, soriona, lehenengoko veteranua. Bai, eskerrik asko. Zelako izan da lasterketia? Politxa da gogorra, bixak izan dira, bai, oso politxa. Zela topo dozu ibilbidea eta? Ondo, pentsatzen nuen baino hobeto. Lokatza apur bat zauan, baina ondo, oso ondo. Eta antolakuntza hobeto, ondikan. Inzidentzian bat, egonda, edo, bueno... Bai, horrelako lasterketatan zaila da 350-tik inork sentitzia. Espektakularra ere helikoptero zatara behar izan dutelako, baina egia esan sorbaldan minartu du, ospitalean dago, ez da larririk, eta gero bai, orkatila bihurtu dute beste 2 korrikalarik, eta bueno, beste holan inzidentzia larrik ez dago. Eta aurrera begira lanean jarraitzeko injarrak hartuta? Bai, gainera datorren urtean 5.
bosgarren edizioa izango da, eta uste nobedadiak egongo diala, ez? Bai, zerbait egiteko asmoa daukau, ja 5 urte, zerbait ospatzeko moduko urtea da, eta zerbait berezia egiteko asmoa bintza badakau.